Bueno, batzuk galdetu didazu ber zen haitzen diren deskonposaketak. Bueno, polin baten deskonposaketen prozesuan, naiz eta pausu batzuk agertu, orokorrean, guk aurten bakarrik ikusi ditugu bi prozeso eta biak separat. Ez dira agertuko biak ariketa berean. Vale? Bada, biderkadura berezien bitartez deskonposatzea. Hau da, emoten dugu biderkadura berezi baten garapena, bai? Printzipioz posible izango zen emotea antzeko gauza bat, baina ez dana, baina aurten ondinoko ez gara sartuko horretan. Orduan, bat ipintzen badugu, zuei jakin behar duzue biderkadura berezi bat egongo dela hor, eta zein dan biderkadura berezi. Bueno, orduan, bigarren mailako polinomio bat edo lako zehozera gertuko da, vale? Eta alde izan, edo hiru gai daukon polinomio bat, bat, bi, hiru, edo bat, bi, eta hiru, edo bi gai dituen bat. Bi gaikoak errezena dira, zeretik, minus kenketa bat izango da, eta beti da akarratu, kenbekarratu dator a gehi b bider aken beren garapenatik. Orduan zen behar dugu, bien erroak kalkulatu, behatzi x ber lauren erroa da 3x kuadro, eta 16y kuadroren erroa da lau i, eta ipini, 3x kuadro ken lau i, bider 3x kuadro gehi lau i. Hau da, pizkat errezena eta normalean harinen ikusten da. Beste biak dira pizkat komplikatuagoak. Aurten nahiko errezengo ditugu, eta da, mailarik altuena, kasu honetan, mailarik altuena, bai, hau, eta mailarik bajuena, dira karratu biak, akarratu gehi bekarratu, bai? Ze, aken be edo agei beren berbiduran, agertzen dira akarratu gehi bekarratu gehi biabe edo ken biabe. Bueno, mailarik altuena eta mailarik bajuena daukaten gaiak dira karratuak direnak. Beraz, bi hoien erroak ipini behar ditugu. 25x kuadroren erroa, 5x, eta lauren erroa, bi. Eta beste hemen, erdikoak emoten dau. Hemen, bere ikurra, bere zinua, hemen jartzen du. Eta gero, bada espada, komeni da, ohitura moduan, ze aurten ez dira gertzen, baina aurten urtean bai agertuko dira, komeni zaizue konprobatzea. Erdiko hau da, erabili ez dugun hau, minus hogei x, lortzen dugula eginez, bi bider a bider b, hau da, bi bider bost x amarrekiz, bider minus bi, oza, bider bi parkatu, hogei, beraz, hogei x. Beraz, bai da, biderkadura berezia. Zein? Ba, honen erroa, ken honen erroa, berbi. Eta hemen behian, daukagu. Mailarik altuena, hau. Mailarik bajuena, bau. Zeintzu dira erroak? Ba, honen erroa da x biren, eta honen erroa, bi. Batuketa edo kenketa, hemen daukagu. Batuketa. Taren, konprobatu beharko genuke, bi bider x biren, bider bi, emoten duela bi x. Bi bider x biren, da bi x ati bi x, eta bider bi x. Vale? Aurten, beti gertatuko da, beteko dala, baina datorren urtean agertuko dira ez direnak, eta orduan ezin izango duzue aplikatu ez danian. Vale? Bueno. Eta bigarren prozesoa da bike komunarena. Bike komuna zer zan bike komuna taratzarena? Bueno, txikituko dugu apurtxua sartzeko ondo. Hemen daukagu. Hemen, biderkai komuna atara behar zan bigarren ariketan. Bueno, kasu honetan, da, bai zenbakiak eta bai letrak, batzuk agertzen dira gai guztietan bidertzen. Adibidez. Bi, agertzen da, hemen, agertzen da, hemen ere bai, zehatxik bi bider hiru dalako,
eta hemen bai agertzen da bi bider bitarako. Beraz, bi bat ipintzen dugu kanpoan. Orain, x-ak, x-a bakar bat agertzen da hemen dira berbia agertzen, beraz, x-a bi aldiz dago bidertzen, hemen behin dago bidertzen. Beraz, x bat ere aldu gatara bidertzen. Hemen dago i kuadro, hemen i berriru, eta hemen i berriru. Beraz, danetan dagoena bidertzen da i kuadro. Vale? Beraz, i kuadro ataratzen dugu kanpora. Eta zer geratzen zaigu barruan? Bueno, dana atara dugunez, hemen, bat geratzen da. Hemen, bi atara dugu, beraz, iru geratuko da. X atara dugu, beraz, x geratzen da. Eta i kuadro atara dugu, beraz, i berrirutik, i geratzen da. Eta amaitzeko hemen, x atara dugu, bi bat atara dugu, beste bi bat geratzen da. Eta i kuadro atara dugunez, beste i geratzen da barruan. Beraz, hau geratzen zaigu, honekin, atara dugunarekin bidertzen. Eta bigarren ariketa, zan pizkate komplikatuago, da ikastea begiratzen ondo polinomio bera. Hemen ditugu kenketa bat dakogu. Polinomio bat hemen, eta beste bat hemen. Biderkeketekin eginda, zatiketekin eginda, eta kenketa bat. Zein da bietan dagoen errepikatuta? Batetik, iken bat agertzen da bietan, eta zati bi agertzen da bietan. Beraz aldugu pini, iken bat zati bi kanpoan ipini, eta hauek kenduta zer geratzen da? X kuadro ken iru, ken zazpi. X kuadro ken iru, ken zazpi. Hau egiten dugu, x kuadro ken 10. Eta listo.